Gaur, Nafarroako Parlamentuaren aurrean batu gara ikasleok, gure hezkuntza euskalduna aldarrikatzeko. Urteak daramatzagu Euskal Herriarentzat hezkuntza publiko eta komunitarioa euskalduna aldarrikatzen. Gure neurrira egon dena. Espainia zein Frantziako estatuek euskaraz ikasteko eskubidea urratzen digute ikasleoi. Euskal Herriko zenbait lekutan euskaraz ikasteko ezintasunarekin edota euskalduntzea bermatzen ez duten hizkuntza ereduekin. Nafarroa garaian gainera zonifikazioaren legea dugu. Eta argi esan nahi dugu lege horrekin bukatzea exijitzen dugula Nafarroako gobernuari. Ikasleon hizkuntza eskubideen kontra jotzen baitu. Abenduaren 15ean, 39 urte beteko dira erregimenak lege hau onartu zuenetik. Lege honek Nafarroako Foru Erkidegoko eremukako banaketaren arabera 3 zonalde banatzen ditu. Eremu bakoitzean euskararen erabilia zehaztu eta mugatu egiten duelarik. Zonalde euskaldunean euskara hizkuntza koofiziala da eta teorian honena erabilera eta ezagutza bermatua dago bai administrazioan baita hezkuntzan ere. Hala ere, jakin badakigu espainolak indarpisu handiago duela zonalde honetan ere. Zonalde misto bezala definitzen duten eremuan aldiz nolabaiteko onespena duen arren ez da hizkuntza koofiziala eta hortaz ez da bermatzen ikasle guztiek euskaraz ikasteko aukera izatea. Argi dago zonifikazioak ezartzen dituen baldintzetan ez dagoela euskaldutzen duen posiblerik. Sistema honek ez duelako bermatzen ez hizkuntzaren ikasketa ez da erabilera ere. Erregimenak eta Espainiar proiektuak hori bilatu nahi dute urte guztietan zehar. Eta oraindik hori ikusten jarraitzen dugu. 2015-2019 legegintzaldian legearekin bukatzeko aukera egon zen arren, eskuinaren, ezkerrepatuaren eta PSN-ren kontrako bozken ondorioz ez zen gertatu. Horregatik, argi aldarrikatu nahi dugu ikasleen eskubideen eta oro har herritar guztien eskubideen alde lege honekin bukatzea premiazkoa dela, eta eskariaren araberako legea dela esaten diguten arren, argi dago euskara eta euskal nortasuna frankismoan bezala zapaltzeko eta aspiratzeko tresna bat dela. Abenduaren 11an mobilizatuko gara Hego Euskal Herriko hiriburu guztietan. Iruñean 12an aterako da mobilizazioa hezkuntza departamentutik. Zuzenean, seinalatuko dugu Jimeno Kontseilaria baita PSN-ren gobernua bere jarrera euskarafoboengatik. Eta horregatik ere argi diogu Jimeno kanpora. Gure hezkuntza euskalduna, gora ikasleon borroka!